Lur hartu. Distance to destination, 88 miles. Time to destination, 0.20 hours. Local time, 6.54 p.m. Ground speed, 421 miles per hour. Altitude, 19,500. Outside air temperature, -4 grades Fahrenheit. Bosgore hilabetatik esan dute gutxi barru hegazkinak lurra hartuko duela. Gerrikoak jartzeko abisua piztu da. Bidaiariak beren aulkietan eseri dira. Zerbitzariak gure albotik igaro dira uhalak lotuta ditugula ziurtatzeko. Bira egin du hegazkinak. 2008, iraiak 21, larunbat gaua. Goizeko 4:00, Ondarroa. Amesgaiztoa izan dut. Gorasoen etxeko balkoiko barandatik zintzilik nago erortzeko zorian. Zarata handi batek esnatu nau. Etxeak kraska egin du. Gure gelako pertsianak salto egin du. Leherketa handi bat izan da. Nereari begiratu diot. Ondo dago. Non dago nahi? Galdetzen diot. Ordu horretan zen etxera etortzekoa kaletik. Non dago nahi? Abioia jeizten hasi da. Dardara egiten dute egoek, hodeiak zeharkatzean. Gure goiko armairuetako bat zabaldu egin da, danpateko batean. L. Thompson izeneko zerbitzaria kostata joan da ura iztera. Ezin zen oinez ibili, barku batean balego bezala, ia erori da armairua iztean.